Arratsaldeon eta ongi etorri azaroko ohiko osoko bilkuraren batzar honetara. Gaur asteazkena ezohikotasunez ostegunean izaten dalako udalbatza, baina bixare greba feminista deitzuta dagoenez, gaurkoa pasatzea pentsatu genuen. Gaurko saioan erregu galdere eta pasatu horretik behatzi puntu edukiko ditugu. Batetik aurreko hileko ekaineko osoko bilkurako akta, ontzat ematia, egoki bada. Udaleko erabakita kudeaketaren berri emati izango da bigarren puntuan. Hirugarrenian mutrikuko oinezkoen guneetarako sarrera mugatu arautzeko ordenantzaren aldaketaren gaixa ekarriko dugu mahai gaina. Laugarren puntuan, 2023 ekitaldiari dagokion enplegu eta tokiko garapena sustatzeko proiektuentzako lanbideren diru laguntza hitzarmena, urteroko izaten dena. Bosgarren puntuan, adierazpena aurkeztu digu Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua elkarteak, pentsiodun guztiek gutxienez 1.080 euroko diru sarrerak izatea bermatzea izenburuekin. Seigarren puntuan, pentsioi buruzko erakunde adierazpena EAJ alderdi politikoak aurkeztua. Zazpigarrenian, azaroaren 25 emakumeenganako indarkeria ezabatzeko eguna erakunde adierazpena, Eudel elkarteak aurkeztutakoa. Zortzigarren puntuan EAJak aurkeztua, Euskal Zaintza eredu sendo eraldatzaile feminista eta komunitario baten aldeko erakunde adierazpena. Bederatzigarrenian, Euskara eta bidea abenduak 3 Euskararen eguna erakunde adierazpena UEMak aurkeztua. Eta ondoren, amaitzeko, erregu galdereta pasatuko da. Beraz, lehenengo puntuan, esan bezala, dakau ekainaren, urriaren 26ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Jose, komentatzeko, jasotzeko, zuzentzeko, bere hortan ontzat emanda geratzen da. Bigarren puntuan dakau, 2023ko urrian emandako alkate hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, alkate ebazpenekin hasiko ea, 378 garrenetikan 389 bitartekuetan, zoze galdetzeko, hemen ebazpenetan beti esaten deuna, zozetan galdetu, sakondu nahi izan ezkeo, edo noiz ere, idazkaritzara urre hau o alkatetza eta argitzuko dugu, informazio emango dugu. Baina, zoze aktan jasotzia balitz, hirigintzakoetan 123 garrenetikan 113 garrenea, bitxartekuak, dakauz, hortan ere, eta jendarte ongizateko ebazpenetan, 124 garrenetikan 140 bitxartekuak. Oso ondo, ebazpenen berri eman ondoren dakau berankortasun txostena, eta berankortasun txostenian, hau da, 2023ko 3. hilabeteko datuak hartzen dituna, eta hor hobe izeneko zebat, parametro bat edo, 7,16 izaten duguna. Azkenian, fatura danak dagokien epietan pauta dozela, legezko epiean ordainduta daudela, eta 3. hilabetekoan 1.594.000 euroko faturak epatu diala. Hor datuak, hemengo datuak pixkate argitzu edo sakondu nahi zenezko onena kontu hartzailetza jun da antxe emango ditue datuak. Hori esan da, kudeaketan berri eman aurretik edo kontuak argitzu aurretik, goguan hartzia berriz ere txapeldunak ditugula herrian, da hor Mexikon, aitorrek esango epa, Mexikon ibilidia Einaut Urrizti eta Eneritz Lizardi,
munduko txapelketan, hogeita hiru urte azpiko txapelketan, eta, inautek eta deu urrezko domina, eta Eneritzek Gasteizko bikotiakin, Gasteizkoa, baina ere zizenak abeak. Maitekin batea bikotein da, zidar atea deue, eta, zorionak, eurei. Por cierto, Einaudia gaur junda Ameriketa, Dania, ezta? Dania junda, eta, hor, badabiz, bidietxen noandik ere mutrekoarrak pilota munduan. Behon deiela. Hori esan da, ez da beste gairik edo gendukan, baina, dakau gai, garrantzitsu edo potolotxo bat, goratzen badeu, noiz izan zan, iraileko udal batzan, berdeakeko taldian izenian, Inigok ekarri zuen mozio bat, portuko zuzendaritzari informazio eskaria dikeko brengeldialdiaren inguruan, eta, hau batez onartzu gendun, eta eskatu gendun, edo erabaki gendun, lau galdera luzatzia puertosi, jaurlaritzai, eta, ostiralian, astelenian jasun doan, baina, ostiraleko fetxakin emantziguten erantzuna, pleno ondoren emango izuet, Inigo eta Jon, danoi, bisalduko izuet, danok euki daigun erantzun hori, eta lehenu ez dizuet eman, egiz esan, enoalako nahi deskuiduan, nahi gabe zabaltzia plenuei berri eman aurretik. Horren, iruditzen zaten, iruditzu zat, egokixo zala lehengo berri ematia mai hontan, eta ondoren, zabaltzen bada, zabaldu da. Ez du ize eskutatzeko, baina berri eman, neuk nahi nizuen berri eman. Orduan, esan dako moduan, 2008ko azaruan 17 ostiral baten, deitu zian zuzen daizek, eta zene boi, Joseba, nobedadia doz, eta nobedade horren berri idatzi eman aurretik, haoz eta aurrez aurre nahi dizuet eman, eta etorreko nahi baten mutrikura, zureana, elkartiana, etorre zan, da egon ginen. Eta gero, hitzez aurreatu zizkian kontuak, danek igualez, berreketan azten ganean gehiago txeulako izketan, baina, funtzian, esan zitsunak, dokumento idatzi batene pasau zigun, ezta? Kontua, izan zen, udaurretik obrak etentziala, esan ziguten, arrazoi tekniko batzuk ontzialako, tartian, arazo tekniko hoien berri etziguten eman, baina, zehoz izango zen. Oain, jakin deu, beak eman zigun horren berri, urte hasieran oinarri izan zen obra proiektu hortan, itxura danez, kalkulo akatz batzuk izan ziala, eta kalkulo akatz hoien ondorioz, batetik oker egindako neurketak ziala tartian, eta bestetik akatz tekniko proiektu etxeko erredatatzeko orduan egindako akatz tekniko batzuk, hoiek kontuan hartuta, obria eman zan diruan, esleitu zan diruan ezin zan gauzatu. Eta orduan, proiektua egokitzu bihartzen, kalkulo berrexeken bihartzian, eta kalkulo haiei erantzuteko bihartzian diruak egokitzu bihartzian egindako lizitazio presioan ditzeko, ezta? Alakotan, lizitazio presio batekin ateatzen den edozein proiektu, edozein, hori, hemen gertatuan bezala, neurketa arazuak gertatzen badia, edo igogailu bat etxen azten zanean da, paeta mogutxu danean da, arek eskatzen danean, bado, legiak aurrek usteu, modu bat bihardan diru gehigarri hori pintzeko, eta ibilizian horren azterketan, baina ondorizu izan zen proiektuaren berrikusketak edo kalkulo berrixak eskatzen zegoela, legiak baimentzen zuen diru kopurua baino handixo, eta ezin zen gauzatu hori. Orduan, kontratistiak gehienez ematen zen diruakin ezin zuen gauzatu, mai gainean zaban proiektua, eta jaurlaritzak kontratatzaileak ezin zuen diru gehiago ipini, obriak edo proiektuan berrikusketak eskatzen zuen bestian. Ondorizua, etenda zegoen kontratua, hau da, pause eman da zegoen kontratua, apurtzia, amaitzia, kontratua amaitzu.
Beraz, kontratu amaitsu da, eta hasi izan proiektu haura bere horretan gatu da. Bere horretan, eta, klaro, oain kontua da, kontratua eten da amaitsuta, ze pasatzen da asuntuekin. Horren, noain, sortzen da hor, zea berri bat, esten daixo berri bat, eta esten daixo berri hortan ikusik ezue gero zeak irakurrengoet, hola zehatzu izango nahi da. Mutrikuko portuko barne azaldurari buruzko azterlan bat egiteko agindu du portu eta itxas gaietako zuzendaritzak. Portu barreko agitazioa eta olatuen funtzionamendua hori aztertzeko. Babes dikea sendotzeko irtenbide tekniko egokiena zein den zehazteko asmoarekin. Portuko operabilitatea eta erabilienek garapena bermatuz. Konponbide hori garatuko duen eraikuntza proiektua ahalik eta lasterren idatziko da eta obra kontratu berri baten lizitazioa egin beharko da. Laburtuta, saiatu nahi laburtzen, bat, kontratua amaitutzat eman da. Bi, portuko barne azaldurari buruzko azterlanengo da, uran mugimenduak eta aztertzeko. Hiru, dikea sendotzeko irtenbide tekniko egokienak zehaztugu nahi dira. Lau, irtenbide egokiena definituta, eraikuntza proiektu bat idatziko da, soluzio horri begira. Eta bost, irtenbide egokiena izan leiken horren gauzapenea jungo dan, obra kontratu berri bat lizitatuko da. Kontua da, nahi deuela dikiai bukaera eman, baina, bueno, ikusiko deu nola. Hori, beraz. Eta horraino, pixkate jaso deuna, nik kontatu izuet, gero idatzisa letuko dezue zeuek ere, saiatu nahi ahalik eta zintzuen edo ahalik eta zehatzen agertzen, ez dut uste hankaik sartu etenik, baina, bueno, letuke zuen. Eta, hori, esan dakua, dikia hasierako proiektuan bezala, amaitzuko zala, erabakitza zauanian batzuk behintzat asumitzu gendun, hori hola izango zala, eta, ez dut zango hori defenditzen ibiliganik, baina hori asumitzute ibiliga. Gaur deguna, obrak eten diala, kontratua amaitzu dela, eta ez den daixo berri baten kokatzen geana, gu bintzat, hau irakurketa da, ez den daixo berri baten kokatzen gea. Horren, iruditzentzat, mai honi beira esaten dut hori, hausnarketa aldi bat hartu beharko deula, alderdi mailan ere, ez den daixo berri hontan, hartu behar ditugun jarrerak edo argumentuak eta eraikitzeko. Hemen ez da kontua egun baten edo bi egunetan eraikitzia ez, pixka gauzak ere, pausatuta eta pentsatuta hobetuko pentsatutan godia, eta guk bintzat horren pentsamendua hartu dugu. Baina, bueno, hori komunikatzia, eta ez den daixo berri horren, kanpotik ere entzundako gauzak, eta herrixan bolo-bolo ibilitzako kontuak eta dira, baina gaur egun bintzat modu ofizialian dakau erantzun hori. Eta gaur bai, aldeula esan modu hankaik sartu gabe, obria amatxu da. Gelditxuin da. Horrekin bate esango dugu, obria gelditxu da, baina amaitzeko modua nahi dugu aztertu. Zela amaitxu izango da kontua. Bueno, horraino. Bai? Horran esan dakua. Gero papelian, baina emailez ere bisalduko zuet, danok ere euki daigun komunikazioa erantzuna. Listo, ez? Gauza geixo egongo zian ezateko, baina kupua bete dut. Berankortasun txostena, hirugarren puntuan dakau, mutrikuko oinezkoen guneetarako sarrera mugatu arautzeko ordenantzaren aldaketa. Inarrek emango dugu, gai hau landu da, gobernazio edo gobernantza batzordian. Inar. Bai, hau ez da ezer berrixa, martxuan pasasan zeatikan, udal batzatikan, eta onartu zen ordenantza hau, baina guaina zigeanian
pixkat herritarri informatzeako orduan, pixkat ordutegik eta ordenantza goiti behiratzen, konturatu geha badaudela akats txiki batzuk, inkoherentzi batzuk ere bai, eta argibide batzuk ere falta diala. Orduan, oraindik nola ez gean martxan jarri, iruditu zaigu momentua dala, gero atze egitea oso zaila izango alako, martxan jarri aurretik, akats horiek ondo jartzia, ordutegi kontuak dira, ez dira gauza oso potoluak, baina momentuan konpondu ezian etorkizunean arazoak eman alditula interpretazio eta irakurketa kontua gaidikan. Orduan, gobernantza batzordian eramantzan, eta gaur onartzeu eskeo aldaketa hauek, 30 egunen lan egunetan egongo jendean aurrean, erreklamazioak, iradokizunak egiteko. Ez, gure aldetik ados, zuzenketak dira, zuzenakatzak, testuan zuzenakatzak zuzentzia da, eta alde hortatik alde bozkatuko dugu. Bakarrikan esan hori, aurreko hilabetean igual joken esan bezala, gai honekin daramago Mordoba denpora, eta behingoz martxan jartzen da, azkenean luze edo iragarzenetikan eta kamera jarri, kartela jarri, ez dakiz zer, pixkat prozesua luze doitzen, eta behingoz martxan jartzen da honetan. Ados. Gu etxare ados. Ez dakago ezer, ez da behiatu da nahikoa. Erki, beraz, bozkatu ingo dugu, Mutrikuko oinezkoen guneetarako sarren mugatu arautzeko ordenantzaren aldaketaren aldeko bozkak. Hau batez, 12 botokin, hau batez onartuta. Mendik aurrera, gaon, Gipuzkoako aldizkari ofizialian argitaratuko da, dagokion hilabete ordenantzak 30 lan egunez jendaurrean jarritxongoa, eta ondoren bere onarpena etorrikoa. Laugarren puntuan dakau, 2023 ekitaldiari dagokion enplegu eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituenak gauzatzeko, Elgoibarko, Eibarko, Soaluzeko, Mendaroko, Debako eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku usteko hitzarmena. Hau da, lanbidek urteroa ateatzen duan kontratazioak etxeko diru laguntza hau gestionatzen da eskualde mailan, ez da herrikak gestionatzen. Beste diru laguntza batzuk, beste kontratazio batzuk bai, baina hau programa honetakoa eskualdian eta herridanok batea egindako proiektu bateratuan aurkezten da, eta beste gabe hitzarmen horren tramitazioa tokatzen zako. Urteroko kontua da, ez dakit noiztik, baina 2011-tik edo dabil hau, bola, martxa. Erki, hoxe. Hoizkoa danez, beraz hitzarmena sinatzaren aldeko bozkak, eta hau batez ere, onartuta. Boskarren puntuan dakau, pentsiodun guztiek gutxienez 1.080 euroko diru sarrerak izatea bermatzea, erakunde adierazpena, Euskal Herriko pentsiodunen mugimendu elkarteak aurkeztua. Mozio honen berri edo adierazpen honen berri, Jonek emango digu, esango deu, lareun bisaldu digutela testua beha, baina lareun pasa sinadurak babestuta, ez da? Hori ere, zantziguten mesedez aipatzeko eta aipatzen dugu. Lareun lagunek babestutako testu horren berri, Jonek emango digu. Arratsalde-on. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak zuengana jotzen du Mutrikoko udalaren osoko bilkuran mozio bat onar dezazuen. Gure funtsezko aldarrikapenetako bat babestuz. Pentsiodun guztiek gutxienez 1.080 euroko diru sarrerak izatea bermatzea, 14 ordain saritan. Idazki honekin batera, doakizu Eusko Legebiltzarreko Gizarte, Politika eta Gazteria Batzordearen aurrean egin eta aurkeztu dugun txosten laburtua. Bertan, eskatzen eta justifikatzen dugu
errebindikazio hori, nola gauzatu eta estimatzen dugun kostua. Txostena eskari horrekin hasten da. Euskal Herriko pentsiodun mugimenduak egindako txosten honen bidez, 2023rako gutxieneko pentsioa 1.080 eurotan ezartzeko gure berehalako eskaria bultzatu nahi dugu. Eskari hori, Estatuko gobernuari, zein EAEko eta Nafarroako gobernuei zuzentzen diegu. Azken horiei, gainera, eskatzen diegu gaur egun 783 eurotan dagoen gutxieneko pentsio finkatzen ez den bitartean, gutxieneko pentsio hori 1.080 euroa arte osa dezatela. 14 ordain saritan. Txosten honekin urrats bat gehiago ematen dugu gure eskariaren azalpenean eta EAEko eta Nafarroako beharrezko aurrekontuaren estimazio ekonomikoa kalkulatuko dugu. Gainera, txosten horretan, ikus dezakezuen bezala, adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgentea eta justiziazkoa dela. Erakunde publikoek herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko betebeharra dutelako. Baldintza horiek lanetik etorritako diru sarrerarik ez duten adineko pertsonen eta pentsiodun kasuan gutxieneko diru sarrera nahikoak bermatu behar dituzte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeak nabarmen murriztuko luke pentsioetan dagoen genero aldea. Bizi kostuaren igoeraren arabera, pentsioak ez balorazitzearen ondorioak nabarmenak dira. Txostenaren 12. orrian ikus daitekeen bezala. Egiaztetzen dugu azken urteetan 2011tik 2012ra lanbide arteko gutxieneko soldata 641,40 eurotik 1.080 eurora igo dela. Baina gutxieneko pentsioa 601,40 eurotik 783 eurora baino ez da igo. Pentsioak beste mota bateko soldatak dira, zalantzarik gabe. Eta haien zenbatekoa zuzenean lotuta dago jasotzen diren soldatekin. Beraz, gutxieneko pentsioak ere, lanbide arteko gutxieneko soldata behar du erreferentzia gisa. Onartezina da, 2011an gutxieneko pentsioa, lanbide arteko gutxieneko soldata, eguneko 92,7 izatea, eta 2013an eguneko 72,5 izatea. Gaur egun, bizikostuaren hazkunde esponentziala testu inguruan, gero eta pentsiodun gehiagok eten egiten dituzten etxebizitza osasungarria eta beren beharretara egokitutakoa. Elikadura, osasuntsua eta osasuna eta arreta eraginkorra bermatzea, mendekotasuna hartatzeko dituzten beharrak arintzeko eta abar. Gaur egun, EAE, 177.718 pentsiodunak 180 eurotik beherako diru sarrerak dituzte pentsioengatik eta horietako gehienak emakumeak dira. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du. Izan ere, genero arrakala horren aurrekaria dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitzea ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugaltaren eta zaintzaren esparruan. 1.080ko aldarrikapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu duten milaka pertsonek eman diote zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko edo politikorik ez egiteko eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Horregatik, Mutrikoko udalaren osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu.
Bat, EAEko jaurlaritzari eta legebiltzarrari demandatu 1.080 euro arte osatu dezaten pentsiodunen gutxieneko pentsioa 14 ordainsaritan. 2023ko urtarrilera arteko atzeraginezko ondorioekin. 2. EAEko jaurlaritzari eta legebiltzarra jakinaraztea udal honek osoko bilkuran hartutako erabakia. Oso ondo. Jon, Inigo. Bueno, guk esan mozionen kontra bozkatuko deula, iruditzen zakulako benetan pentsioen arazoan inguruan plantamentu zerixo bat egin biharrenean, kanpainan politiko moduko bat geixo iruditzen zaku dela. Hor, azkenien 1.080 kopuru hori batematek asmatu zuen, dela 6 urte, ez dakigun nondik ertetzen duen zenbaki horrek, kopuru horrek, ez da inolako azterketa ekonomiko, sozialetan oinarrituta, ez da inolako indize, ez dakit, edo nazioarteko indize ez da kontutan hartuta, da baten batekola ezer ezetikan ateatako kopuru bada iruditzen zaku, eta plentzione, inguruan aldalain plantamentu bat, baina asko zere zerixoagoa eta zehatzagoa, ez da, sorokorra da, eta ez da benetan sartzen gauzatan. Hain da hola, iruditzen zakula, ondela 6 urte, bat-batek 1.080ko kopuru hori asmatu zonetik ona, 6 urte pasatu dira, 6 urte hauetan, behon da inflazioa, egon da bizitzan garestitze bat, esparru danetan goz grebak diala, ez dakiz erdala eguneratzeko eskatzen, soldatak, bai zaintzan, bai garbiketan, bai industrian, bai bazter guztietan, eta plantamentu honek ez dugu evoluzioikan. Hau da, dela 6 urte 1.080 eskatzen zen, eta gaur egun bizitzan garestitze danekin 1.080 eskatzen jarraitzen da. Horrek erakusten dugu, ez dagoela ezer datu objektibotan edo oinarritxuta ez, gukola ikusten dugu behintzat. Gero esan, dagoeneko herri honetan, Euskal Herrian jaurlaritzak urtero komplementatzen doala edo osagarri moduko bat jartzen doala, nahiz eskumenik ez euki, RGIren bitartez, pentsio bajuen nahi. Bai alargun nahi eta bai pentsio bajuen nahi dakane, osatzen zakue urtero bere euran pentsioa. Horta, 100 milioi euro bideratzen dira urtean. Guri irutzen zakuna da, inbiarduna da, Madriri, estatu bai, eskatu, eskumena, estatutuan jasota dagoen bezala, pentsioen, gizarte segurantzaren eskumena guri pasatzeko, baina ez bakarkan kostua, baizik eta diru sarrerak, eta eskumena gero guk erabakitzeko, altzatu behar baldien badea, zenbat altzatu behar dian, zerren arabera altzatu behar dian, zein moduetan altzatu behar dian, ez? Hau da, gestio integral bat etxeko, bai sarrerak eta bai irteran inguruan. Hori, eskumena lortu gabe eta diru sarrera horrek lortu gabe, holako planteamendu bat etxea da, bertako erakundiak kondenatzia miserixa. Eusko Jaurlaritzan aurrekontu portzentaje handi bat, ontara bideratu beharko litzake, eta, desde logo, politika publiko gainentzeko eremu guztietan geratuko liake oso hipotekatuta. Orduan, guk hori ez dugu inolaz ezin dugu ontzat eman, guk eskatzen duguna da, kompetentzia gure gana etortzia, diru sarrerakin batea. Hau da, kotizazioetik jasotzen dana pensio eta bideratzeko, eta gero hemen erabakitzia, zenbatien altzatu behar dana, zenbat ez, sistema justo bat eta egoki bat egungo realitateare edo egitzen dana, hori da guk planteatzen duguna. Eta harritzen zakuna da, mozio hontan, azkenengo 2 puntuetan, eskatzen zako Eusko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari neurriak hartzea jakinda, ez dela eskumena, ez Eusko Jaurlaritzarena eta ez Eusko Legebiltzarrena, eta aldiz, estatua izan da, honen arduraduna, estatuei inolako eskareik ez etxia, pentsioak altzatzeko edo inolako neurririk hartzeko. Deigarri zitzen zako. Gauza honen, Madriak uten dianean, oin alderdian danokan goz negoziatzen, Euskal Herriako gauzak eta onurak lortzen, eta hemen ezako inolako aipamenik etxen 2 puntu hauetan estatuai behadanean arduraduna, eta behadanean hori pentsioak altzatzeko ardura dakana, ez da. Eta gero azkeneko gauza bat ere beneko gonduk aipatu, eta da, hemen aipatzen dela bakarrekan, kotizatu ez duen pertsona horiei pentsioa igotzia 1.080 Kotizatu duena ez da aipamenik ere etxen, orduak zer horrek kongelatu behar dira, berdin mantendu behar dira, orduan horrek gure ustez, provokatzen duena da, egoera oso injusto bat, dala parekatzen deula. Bizi guztiak kotizatzen duen da pertsonak, eta sekula kotizatu zuen pertsonak. Parian jartzen zakue. Orduan, irutzako planteamentu baten behar denean pensioenan, behar dela asko zeroko raua, bai, ordaindu ez duenak edo kontributxu ez duenak bizi guztian, karpenik ez duenak sistemai,
Eta sistema ekarpenak egin duena ere, bai, gauza orekatu bat izateko. Hogei go behar zegela, ados. Gu ere hortan ados goz. Pentsio altuak, bajuenak dakaenak, altzatu behar dienak. Baina sistema justo baten eta oreka batzuk mantenduz. Dirutzetako, oso orokorrean gelditzen dela proposamen hau eta guk ez dugu entzaten ematen. Eta ia, bai, esan, nola ez gozen amengo plantamentu hauekin ados, urrengo puntuan dakaula guk aurkeztutako beste mozio bat, bakarkan izango diala, 5 punto, ez gara, ez aurreko literatura danian sartzen, dalako, pixkat honen alternatiba bezala, guk egiten ditugun proposamen batzuk, baina, gehi berdinen ingurukoa dela, hori bakarrik argitzu. Guk aldeko bozka emango dugu mozioari. Testuan nahiko garbi azaltzen duzen dan, testuan nahiko garbi azaltzen duzen dan gaur egun egoera, eta ze aldarrikapen eta ze behar daukaten, adintarte hortan murgiltzen dian jendiak, lastergu izango gela. Deigarria iruditzen zaigu, da, bere zentzu daka, emakume izena duela, hori gutxienezko pentsioen ezberdintasun tarte hortan. Jonek aipatu du 1980ko kontua, behar bada igual, bere momentuan, norbaitek asmatutako zenbaki bat izan aldara, ez dakigu, nondikan etorri dan zifra hori, baina, guk hori hartuko genuke jomugatzat bezala. Pizkat konsiente izan da zen olako ezberdintasuna dagoen gaur gutxienezko pentsioa eta 1980 kopuru horren artean, behintzat ipini helmuga edo euskarri bat eta horra behintzat bideratzen joan, ez? Baliabideak ahalmentzen duen heinean. Dudai gabe pentsioak dira, gure gizartearen, gizarte segurantza sozialaren itunik oinarrizkoena, ez? Betidanik ulertu deguna danok izango dugula eta danok babes hori jasoko dugula gure bizitza aktiboa uzten degunean. Ikusten da, gaur egun hori, itun sakratu hau, esango dugu, pizkate kolonkan dagoela, eta horri irtenbideak topatu behar zaio. Irtenbideoen artean, usten dut pizkate alde batetik nahiko kreatiboak izan behar gehala administrazio publikoa, eta baita ere lehentasunak non dauden aztertu. Argi dago itxolapikuak, gizarte segurantzaren itxolapikuak peluzea askorako ez duela emango eta aurrekontuak beste diru iturri, beste sarreretatikan etorri beharko direla. Baina hori izan behar da, gure gizarteak egin behar duen erabaki sendo eta sakon bat. Guk uste dugu zentzua daukala, ez? Lehentasunen kudeaketa hori. Jonik aipatu du, egia da estatua dela, eskumena daukana gaur egun, ongi dago aldarrikatzea, eta EAJak aldarrikatu du, hori gizarte segurantza beraien Euskal Herrira transferitzea, baina bitartean ikusi behar da lehenengo bidezkoa da, itxura ematen du posible izango dela, legealdi honetan ikusiko dugu, baina bitartean ikusi behar da, zen nolako pausoak eman dezaken, bai Eusko Legebiltzarra, bai Eusko Jaurlaritza. Oain arte, zeuk aipatu duzu, Jon, nolan RGIren betartez, osatzen den eskumen, osatzen diren, gutxionezko pentsio oso bajua daukaten pertsonei, eta bai hori ongi dago, baina behar bada zerbait formalizazio gehiago egon daitekela uste dugu. Zeinen esku, zeinen sorbaldetan amilu behar da diferentzia hau, ez dakit Eusko Jaurlaritza izan beharko litzakeen, kontuan izan da ez dakala eskumenik. Baina Eusko Jaurlaritzak egin behar, gure ikuspuntutik behintzat, esfortzu egiten jarraitu behar du, RGI hau ez dakit irtenbide bakarri izan aldan, edo gauza gehiago topatu behar dizen, eta baita dudai gabe estatuari eskatu behar zaio, baina hori da eskakizun orokor bat, estatusoko eskakizun orokor bat, zela nahi dugu gure pentsioak jasangarriak bilakatzea etorkizunari begira.
Orduan, injustiziako egoerak emango diala, bai, kotizau duen behar bada emango dira, injustizia egoera, baina kotizau ez duen jendeak, pertsona bakoitza edukiko du bere bizitza, bere historia propioa eta arrazoiak, kotizatu edo kotizau ahal ez izateko. Eta dudai gabe, publikotasunen barruan injustizia ugari eta bai mundu pribatuen ere, injustizia ugari egongo dira, baina onura orokorra bilatu behar dela uste dugu. Beraz, guk baiezko ematen diogu mozio honi, modu orokor baten, bentsat jomo bat ipintzen duelako mai gainean gu orain nagusiak izan daitezken pertsona, baina gero hemen urte batzuta gu izango garen pertsona horien euki behar dugun arazo larri bat. Eta euki izan behar dugun babesa. Babesa gure bizitzaren etapa horretan. Beraz, gure baiezko emango dugu. Bai, holakotan beti, mozio irakurtzen duenak letzen dugu, eta gero beste taldiak jartzen dira pixkate euren arrazonamenduak eta txea, eta letzen duenak gatzen da beti arrazoitxu gabe, beraz, pixkate ziklu amaitzeko edo gure aldetik pixkate honen aurreko jarrera. Eta pixkat jonek lotu duen behaien mozioakin bai pixkat guztiai erantzungo diogu guke bai. Erantzuten badigu lehenengo entzun inbarko. Guztiari erantzun barko. Lehenengo entzun inbarko. Gero berriz behaien mozio irakurriko dugu. Oain gehiago zentratu. Ondati botako dugu. Guk bat egingo dugu eskari honekin. Alde batetikan injustizian kontu horrekin, pixkat, ez dakit, igual hurbiletik jasoetenakin, gaitik, baina injustizia hitz egiten deunean kotizau eta ez kotizaunei burura toskitena da, hainbeste urtetan umeak zaintzen gelditu dian ama guzti horietaz, gurasoak lanea jundian bitartean, eta horiek ez zeuen kotizatzen, eta horiek aiatu dira gaur egun jubilatzea. Eta horiek gelditu dira asko miseri bat kobratzen. Ez zeuelako kotizau, lanik intzeuen, ez zeuenin, garaiak asko aldatu dira. Eta gaurko perspektibatik ikustea bain dela urtea askotan, gutako askoen gurasoei gertu zaiena, ez dakit. Eta gero bezaletik handakau, jau gure etortzen, Mutrikuko prekaritate egoera intzan diagnostikoa. Eta hitz egiten ari ganean 1080, eta 1080 da mai gainean jartzen dana, baina horreak nio bidia luzia dugu gaindik itxeko. Eta igual olako gauzak, nahiz eta ez izan eskumena Eusko Jaurlaritzana, igual mai gainean jartzia eta plazen entzuten 6 urtetan hemen kanpoan ikusitugun horiek, modu ofizialean Eusko Jaurlaritzako tarteta, udal ezberdinotik iristea, igual mai gainean jartzeu, kontutan hartzeko gure artean adibidez, 120 pentsio duen dazkaula 500 euro ere ez tituela kobratzen, hilabetero. Igual zerbait igogu, albali matzake, aipatzen dezuen lege horren barruan, dala inklusioako eta diru sarrerak bermatzeko euskal sistemako legia hartuta, ondo egongo litzateke. Eta bestaldetik dakau beste puntu bat, dazkau isa 200 alargun ere 500 euroa ez dianak iristen. Ez egiten behatzirenoetik 1080 igotzia, hitz egiten 500 azpitik kobratzen ari dian ama, alargun eta jende askotaz. Jende askotaz ebai, lan egin berri izan duena bere garaixan, inungo kontratu gabe, bestela etzagoalako lanik. Hoieke, hemen sartzeia. Eta hori da injustua. Jende guzti horrek, miseri hau kobratzen otia, hilabete bukaeran. Ez bai, injustua esan dezuenean, ez dakit injustua zen hitz egokizena, baina bai oreka nahi detezan. Hau da, guk ez dugu esan igo bihark ez dianikan pentsio txikizenak. Esan de gaina osatzen diala, bai alargunenak eta bai pentsio txikizenak ja Jaurlaritza dagoeneko osatzen ditu. 1 milioi bideratzen dira urtean horta. Esaten duguna da, planteamendu baten behar danean, ez da 100.080 euro eta igo eta listo eta hor gelditzen geha, baizik eta behar dela planteamendu orokorraua dana kontutan hartuta. Eta hau igotzen bazaie, ekarpena egin dugu nahi, bareira igo inbarko zakue, oreka bat mantentzeko. Hauei bizi baldintza duinak inorrezto kontra, danogoz adoz. Eta guk ere bagoz altzatzean alde. Eta horretxik esateu eskumena ekarri Euskal Herrira, eta behin guk eskumenak haunean, guazen sistema justu bat, tegoki bat planteatzea.
zuk esan dezun emakume horrek urte asko egon dianak, gure amak, etxeko andrak izan dianak, edo beste egin bat kasuistika egon dianak, beste honak kotizatu, baina lan egin duguenak etxean, ez da? Eta guk ere sinisten dugu hortan, merezi duguela, egoera justu bat. Baina, hori, inberdena da, plantamentu integral bat, eta egoki bat, oreka batzu mantenduta, iruditzen zakunak plantamentu honda, ez dozenak. Eta berriz errepikatuko, ez dugu lertzen, inolako aipamenik ez etxe estatuai, estatua gainean eskumena dakanak, eta Eusko Jaurlaritza gero eskatzia osatzia hori bestia, bueno, hori da petatxo bat osatzia, baina benetan eskumena dakanak eta inbiar duana da, gizarte sekurantza da. Eta ari aipamenik ez etxea, eta bakarkan Jaurlaritzan jartzia fokoa iruditzen zaku, hauteskunde bezperako kanpaina badala ez besterik. Eskerrik asko. Hori jon, testuan, eskaeran egisa da Eusko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari, ez da, testu barruan bai aipatzen dela eskari hori estatuko gobernuari, EAE eta Nafarroak aipatu etxen da, baina eskaria zuzendu Jaurlaritzari. Bai, aipatu etxen da, baina gero kanlien ikusten dugun eta komunikabideetan da presio hau 6 urtean etxen da dagoen presio da Eusko Jaurlaritzan du fokalizatuta. Eta estatua da guztiz alde batela gata eta horrez da fokua jartzen, nahitxa, hasiera zideten moduan, azkenean dalako intenzionalidade politiko batekin bultzatutako kanpaina gure ustetan. Erki, boskatu ingo dugu, ze urrengo mozioa ere pixkat hildo beretik dikua eta jarretxu ingo dugu, zakin. Lehenko boskatu ingo dugu hau, da ondoren urrengoa beraz. Pentsiodun guztiek gutxienez 1.080 euroko diru sarrerak izatea bermatzea izeneko mozioaren aldeko boskak. Abstentziorik ez da ongo, eta aurkakoak beraz aldeko boska, abstentziorik ez, eta aurkako aldeko zazpi boska, eta aurkako boska. Zigarren puntuan dakau, pentsioi buruzkoa erakunde adierazpena, EAJak aurkeztua, eta barkatu, pentsioi buruzko mozioa, izen buruan bilan binausia da. Beraz, Jon, esan dezun moduan, aurreko mozioai jarraipen ematen diona, eukenek emango digonen berri. Urreatu. Arratsalde on. Hori dela eta ondorengoak adostea eskatzen diogu Mutrikuko udalari. Lehenengoa. Estatuko gobernuari eskatzea Eusko Legebiltzarrak 2018ko martxoaren batean gehiengo zabal batez adostu zuen akordioan xedatutakoari erantzunez, pentsio sistema nahiko eta jasangarria bermatzea, elkartasunean eta gardentasunean oinarrituta, pentsio duina jasotzeko eskubidea betez eta egiazko finantzak eta iturriak direla medio, pentsio duin eta aurre ikusgarriak ematen direla bermatuz. Bigarrena, estatuko gobernuari eskatzea gutxieneko pentsioa duintzeko esfortzua egin dezala, sistema elikatzeko diru sarrerak handitzera bideratutako neurriak hartuz, sistemaren beraren gastuetan eraginez, eta lanbide arteko gutxieneko soldata erreferentziatzat hartuz. Hirugarrena, estatuko gobernuari eskatzea lehen puntuan aipatzen den akordioa gogoan eta Euskadiko pentsiodunen egoera hobetzera begira ezinbestean bete behar den baldintza dela aintzat hartuz, urratsak ematen has dadila, segurantza sozialaren eskuduntzat Euskadiko erakundeei transferitzeko, Gernikako Estatuaren 3.979 lege organikoaren 18.2 artikuluan eta aldi baterako 5. xedapenean jasotzen denarekin ados. Laugarrena, Eusko Jaurlaritzari eskatzea Eusko Legebiltzarrak 2022ko abenduaren 22an gehiengo zabal batez onetsi zuen inklusiorako eta diru sarrerak bermatzeko Euskal Sistemaren 14/2022 legearekin ados, pentsiorik baxuenak osatzen jarrai dezala, hiritargoaren bizi baldintza duinei eusteko eta prestazio hau Europako estandarretara egokituta dagoela bermatuz. Bosgarrena, estatuko gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari ezagutzera ematea udal honetan adostu den akordioa. Bai. Guk mozioni gure baiezko emango diogu baita. Hor, azaltzen den argumentazioa, azkenean da beste modu batera begirata, foko ipintzen da
estatuaren eskuduntzan eta eskuduntza horren transferentzian. Izan da, neurri baten, arduria, estatuko gobernua arduratu dadila gutxienezko pentsioa pizkatez altzatzea, eta aldi berian, eta transferitu dezala. Bai argumentazioan eta eskatzen danaren inguruan ez dakagu gauza handirik esateko. Bai, ezinbesteko izango da, baina hau ez da gure kontu bakarrik, finantzaketa eta ze diru iturrian nondik etorriko dien, eta pentsio duin bat lortzeko ze pauso emango ditugun denon artean adostea. Denon artean esan edet, ez Euskal Herri mailan, baizik maila orokorrean. Lehen esan dudan bezala. Eta gero, aipatzen da azkeneko partean, Europako estandarretara egokitzea, pentsio hori basuenak. Bai, Euskarri bezala, ondo da, guaintzat, estandar horiek gutxienez bermatzea. Azkenean horrek, pentsio oso basuak, bai inarrik aipatu dulen, kasu oso larriak, dauzkagula gandikan oso hurbil, eta horrek benetako lehentasuna dira. Atenditu beharreko benetako lehentasunak. Beraz, guk ez dakagu eragozpenik honi, potentzio honi, gure baiezko emateko. Gure aldetik behintzat ikusten duguna pentsioak sistema hobetzeko dan gauza guzti horiek beti eukiko gure babesa, baina kasu honetan iruditzezaku gelditzen dela erdibide baten ez dagoelako inongo konpromisoikan ez zifretan bakarrik, baizik eta ikusten dugu pentsio hori baixuenak osatzen jarrai dezala. Oengo horretan jarraitze batetan ikusten dugu, ez dugu ikusten nolabaiteko esfortzu bat iteko, o eskari bat igotzeko, ez dugu ikusten inotikan igotzeko, olako esarre orduan, aurrekoakin talka egiten dugu, eta orduan guk ezetza botako dugu. Bozkatu ingo dugu, mozioaren aldeko bozkak, mozioaren aurkako bozkak, empate, Joseba. Berriz bozkatu. Bai. Orduan pixkat zehazta, iruditzen zat, 6 eta 6 hontan, inarrek esan duan hildotik, bat biru lau puntuak letzen ibilinan nian, bat bita irute, ikusten genduen, zeba ez, eta pentsioak duintzeko eta pentsio sistema nahiko eta jasangarria bermatzia, eta holako gauzak ikusten genduen zen defendatzeko moduko kontuak eta ziala, eta ez genduen ikusten eragozpenik, laugarrenea aiatu ginen arte, eta laugarrenean ikusi genduen agertzen zala pentsiorik basuenak osatzen jarrai dezala, eta ez da txarra hori ere, osatzen jarraitzia, eta gutxieneko horiek osatzia ere, hori ere garrantzitsua da. Baina, hasiera baten gentozen beste ikuspegi batekin, baina ikusi genduen koherentzia baten barruan, lehenengo aurretik pasatu duen adierazpenakin edo mozioakin nolabait txoke itxen zeuela, bi zeretan, batak eskatzen zuelako 1080 helburu bezala, eta bestia konformatzen zela pixkat, hobetzen jutiekin, motzo gehatzen zela. Hori esan da, iruditzen zat, estatuko gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari ezagutzera ematea udal honetan adostu den akordioa eskatzen zen 5. puntuan, eta emaitza edozein izan dare, iruditzen zat, 6-6 gehatuta eta alkatearen kalitatezko botuarekin batea edo bestea jokatu arren, iruditzen zat debate honen eta hemen adierazitakoen berri ematia
hori gauza sanua dela eta biharrezkoa ere badala. Beraz, bai hartzen dela pixkat konpromisua alkate moduan, debate honen berri jaso, ez da itxidazkarixak indako aktiakin edo neonekin dako idatzixakin, baina, jaso pixka debate hontan emandana, eta transmititu biharreko tokixeta. Iruditzen zatelako, gaixa erdigunean ipini eta alik eta toki geixenetan debatia ematia eta eztabaida ematia hori sanua eta beharra izango dela. Jakina. Guk eskatzen duguna beti izaten da, diruak eta geuk administratzia, baina diru iturriak ere behar ditugu, eta diru iturri horiek Madrildikan ekarri behar baditugu, iruditzen zat, Mutrikuko udalan ondar ale horrekin, pixkat indar haundixaua dan indar bat osatuko deula, ezta? Hori esan da, bozkatu ingo deu. Segundo txala, gauke ezu, segundo, gozatxo atzaten. Bai, zuna. Zai posible dan, Justo egin duk ere. Potazio honekin pixka erraru da, eta. Bakarkan esan, ematen da, ez, ambizio gitxiko proposamena dela guria, ez, bakarkan eskatzen duelako jarraitzia, ez, hortan jarri dezu fokua, eta ez hortan gehatu nahi, desde logo. Guretzako ambizioa asko zera ondixagoa da. Tirutzat zuen 1080 hori baina ambiziozu gehala, eta horren erakusle uste dela azkeneko estatuko, Pedro Sánchez gobernuko presidente izendatzeko negoziaketetan ere, alderdi bakoitzak, gure lehentasunak ipini ditugu mahai gainean, zuek lortu dituzu hainbat kontu, eta guk beste hainbat. Eta ustez behintzat lortu dugun gauzetako bat hau izan da, transferentzia hau. Ikusiko dugu betetzen doan, lehen ere esan zegoen, ez da bete. Baina firmatuta do, eta hau da gure alderditxak lehentasuna gai honetan jarri du, pentsio sisteman ona ekartziana. Firmatuta do, betetzen doan, baina esperantzak badakau, ordo, ambizioa dakau, ez jarraitzeko berdin, baizik eta sistema guzti eraldatzeko ambizioa dakau. Danon ambizioekin orduan, konsegitzen den, danak biharko diata. Edozein kasutan bozkatuen biau berriz, beraz, mozioaren aldeko bozkak, eta mozioaren aurkako bozkak, beraz, esan dakua. Mozioa adiazpen moduan ez da onartzen, baina transmisioaren pixkat nire konpromisoa bai hartzen detela horren berri ematekua. 7. puntuan azaroaren 25 emakumeen ganako indarkeria ezabatzeko eguna, adiazpen instituzionala, eudelek proposatutakoa eta hanek emango digu horren berri. Arratsaldeon. Emakumeen ganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna pasadan honetan, azaroako 25an, aurreko larunbatean, sexu indarkeriak adingabeen artean gero eta eragin handiagoa duela azpimarratu eta arreta jarri nahi dugu. Indarkeria mota hori ikusezina eta normalizatu dena baita, eta urtetik urtera gora egiten jarraitzen baitu. Hainbat txostenen arabera, sexu delituen biktimen 40% adingabeak dira, gehienak neskak eta nerabeak. Adingabeen sexu askatasunaren aurkako delituen 100%ak ere gora egin du. Laguntza espezializatuaren eskaerek ere gora egin duten arren, datuek erakusten duten neskek zailtasun handiak dituztela indarkeria adierazpen jakin batzuk antzemateko beren portaeran. Bai berdinen taldian, bai harreman afektiboetan. Mugimendu feministak eta adituek horien arrazoiak genero ikuspegidun kalitatezko sexu hezkuntzarik ez izatea eta familietan eta eskola inguruneetan gizarte balio egokiak transmititu ez izana direla adierazten dute. Era berean, ohartarazten dute adingabeen artean genero mito eta estereotipoak hedatzen ari direla. Baita aurren sexualizazioari eta pornografiaren bidezko sexu hastapen goiztiarrari buruzkoak ere. Neurri handiagoan, ohiko erabilerako sare sozialetan. Kasu askotan, gainera, biktimen sinesgarritasunik eza antzematen da, eta horrek eragotze egiten du esku hartze goiztiarra eta erreparatzailea, adingabei egindako sexu abusu eta sexu erasoen kasuetan. Horren guztiaren ondorioz, harreman afektibo sexualen eta gizonek eta emakumeek harreman horietan duten rolaren irudi desitxuratua zabaldu da. Sexu indarkeria utxaldu eta legitimatu egiten da. Emakumeen nahiak eta gorputzak menderatzeko modu gisa. Jokabide larrienek eraso sexualitara eta fizikoetara eraman dezakete, baita, muturreko moduetan emakumeen hilketetara ere. Horren guztiaren aurrean, euskal erakundeek eskura dituzten estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar dituzte. Emakumeek eta neskek bizitza garapen osoa izan dezaten, askatasun eta segurtasun baldintzetan.
Hain zuzen ere, beraien desirak, afektuak eta sexu portaerak derrigortzerik eta indarkeriarik gabe adieraz ditzaten. Genero estereotipoak eta genero aginduak alde batera utzita. Udalak herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak diren aldetik, udalerritan berdintasunezko eta indarkeriarik gabeko bizikidetzarako baldintzak bultzatzeko arduradunak dira. Hori dela eta Mutrikuko udala konpromiso hauek hartzen ditu. Indarkeria matxista prebenitzeko tokiko estrategia eratzea, hobetzea eta indartzea, adingabeen artean sexu indarkeriari aurre egiteko egiturak, baliabideak, zerbitzuak edo programak ezarriz. Biktima adingabeen inguruan sexu indarkerien antzematea eta arreta goiztiarra gaitzea eta hobetzea, tokiko koordinazio protokoloen bidez. Sexu indarkerien biktimekin esku hartzen duten profesionalen prestakuntza programak diseinatzea, ezartzea eta ebaluatzea. Sentsibilizazio programak diseinatzea, garatzea eta hobetzea herritarrekin, eta bereziki gurasoekin eta irakasleekin. Guraso elkarteen genero ikuspegidun kalitatezko sexu hezkuntzaren beharrari buruzkoak. Hezkuntza ez formaleko espazioetatik hezkuntza prozesuak garatzen laguntzea, adingabeen indarkeria matxistaren aurkako jarrerak indartzeko. Konpromiso horietan oinarrituta, honako ekintza hauek proposatzen dira. Neskeietan erabei zuzendutako alduntze programak indartzea, sexualitateari, bikote harremanei, maitasun erromantikoari, autodefentsa feministako tailerrei eta abarrei buruzkoak. Mutiko eta mutiei zuzendutako esku hartzeak abian jartzea, afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak edo rol sexistak eta parekidetasuna gainditzeko estrategiak lantzeko. Indarkeria digitala prebenitzeko eta hari erantzuteko estrategiak lantzea. Indarkeria matxista mota berri horiei ere aurre eginez. Udalerriko adingabeekin hezkuntza prozesuak indartzea, beldur barik programaren eta tokiko beste ekimen batzuen bidez. Eta gero mozio bukaeran, baipintzeu, azalbeno eta bosteko mobilizazioetan parte hartzea deitzia, baina bixar grebadan ez, hori ere, babestuko. Eskerrik asko, ne. Bueno, hau da, mozio bat eudelek, nik uste gure jendarte, Euskal Herriko edo Euskal Autonomia Erkidegoko jendarte osua goguan dakala idatzitxako testu bat da, orokorra, bere hortan, seguru herri mailan ere gauza zehatz hauek eta esan likezela eta egin likezela, baina adierazi dian guztiak, ordoz, Inigo, Jon, zoze esateko zuen aldetik? Ez, esan duzun bezala, eudelen alderdi guztien artean adostutako testu bada, orduan, adostu da momentuan, gure honekin ados goz, horrek zaten danekin, eta gure aldeko botua. Bai, guk baita ere ados gaude mozioarekin. Fokoa aurten adingabeen artean finkatzea oso interesgarri dut zaigu. Nahiko ongi azaltzen da, bai arazoa eta baita konpromisoak eta ze tresna. Beren bitartez behaz, ez dakagu ezer gehitzeko. Erki. Beraz, azauraren 25 emakumearen ganako indarkeria ezabatzeko egun adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta. 8. puntuan dakau, Euskal Zaintza eredu sendo eraldatzaile feminista eta komunitario baten aldeko erakunde adierazpena, EAJ alderdiak aurkeztua. Lehenak emango digu, honen berri. Arratsaldeon, izenburua aipatu duzu Joseba, beraz, historian lehen aldiz, joan den urriaren 29an, zaintzaren eta laguntzaren nazioarteko eguna ospatu zen. Eta testuinguru horretan, ekimen asko antolatu dira Euskadin zaintza eredu berri bat aldarrikatzeko. Osasun sistemaren eta euskal gizarte zerbitzuen kalitatea eta sendotasuna funtsezkoak izan dira COVID-19 pandemiaren aurkako borrokan. Eta orain, itun sozial eta politiko berri bat adosteko garaia da. Gure zaintza eredua lidergo eta erantzunkizun publikoan oinarrituta eraldatzen jarraitzeko. Sektorearekin, eragile nagusiekin eta inplikatutako gizarte erakundeekin lankidetzan. Gaur egun, Gipuzkoan, 4 pertsonatik batek, hau da, 22,9 urte edo gehiago ditu. Gipuzkoako biztanleriaren zahartzea da gaur egungo erronka nagusienetako bat.
eta hortik eratortzen da zahartze aktibo eta osasungarria sustatzeko behar. Baita estrategia garatzeko ere adineko pertsonek pairatzen dituzten mendekotasun eta bazterkeria egoeraren gorakadaren aurrean. Testu inguru horretan, Mutrikuarrok eragile konprometituak izan behar dugu. Printzipio komunitarioetan oinarritutako balio gizarte baterantz joateko eta modu aktiboan parte hartu behar dugu zaintza eredu erreferentzial bat eraldatzen eta martxan jartzen. Zaintza eskubide unibertsala eta pertsona gizarte ongizateko eredu berriaren ardatz nagusia izango dena. Horregatik guztiagatik, Mutrikuko udalak konpromiso hartu du Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian parte hartzeko eta zainketa sistema sendo eraldatzaile komunitario eta feminista defendatzeko. Horretarako ardatz estrategiko hauek garatzeko konpromisoa hartzen dugu. Lehenengoa, pertsona zainketa eredu berriaren ardatza. Arreta pertsonalizatua, unibertsala eta kalitatezkoa izateko eskubide subjektiboa bermatzea. Bigarrena, zainketen profesionalizazioa. Zaintza modu formal eta informaletan diharduten langileen lan baldintzak sendotzea eta hobetzea. Elkarrizketa sozialaren bidez eta laguntza sistema indartuz. Hirugarrena, etxeko zaintza lehenesten duen sistema. Adineko 10 pertsonetatik 8 etxean bizitzen jarraitu nahi dute. Horregatik, etxeko zainketak hobetzea eta berrikuntza txertatzea beharrezkoa da. Zaintza profesionalizatuz, familia zaintzaileari lagunduz eta komunitatearen parte hartzea indartuz. Laugarrena, sistema inklusiboa eta berdinzalea. Zaintzaren ardura emakumeek izan dute historikoki, eta horregatik beharrezkotzat jotzen dugu desberdintasun egoera hori konpontzeko neurriak hartzea feminismo konprometitu eta berdintzale batetik. Baita, arraza edo jatorri etnikoarekin lotutako diskriminazioekin amaitzeko ere. Lanerako segregazio eta desberdintasun sozialak murriztuz. 5. Koordinazio soziosanitarioa areagotzea. Gizarte eta osasun sistemen arteko lankidetza handiagoa eta hobea izan behar da. Erabiltzaileek arreta integrala jaso dezaten Euskal Administrazioaren aldetik. Mendekotasuna, dibertsitate funtzionala, gaixotasun mentalen bat edota gizarte bazterkeriako egoeraren bat izan. Komunitatea indartzea. Giza garapen iraunkorrerako gure giza komunitate loturak indartzea. Gizarte kohesioa eta zaintzarekin konprometitutako erakunde elkarte eta pertsonen parte hartzea areagotuz. 7. Zainketen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea. Eraginkorragoak izan da kudeaketa hobetzea. Horretarako baliabide ekonomiko berriak aztertuz eta egungo zainketa ereduaren bideragarritasuna eta etorkizuneko ongizatea bermatuko duten neurri fiskal berriak hartuz belaunaldien arteko konpromiso berrituarekin. Eta azkenik 8. Zainketen elkarlaneko gobernantza, zaintza publiko eta komunitarioko eredu bidezkoagoa, berdintasunezkoagoa eta erantzunkideagoa baten alde egiteak berekin dakar elkarlaneko gobernantzako mekanismo berriak antolatzea. Publiko-pribatua, publiko-publikoa, publiko-komunitarioa. Erki, lehen eskerrik asko. Gurian hainize izango litzake erantzuna modu egoki baten emateko ardura duna, baina gaur ez gure artean da neonek eman beharkoet. Inigo... aurreratukoet, gu ez eskuan gabiltzala. Lehen Jon aipatu duzu 1080ko mozio horren inguruan aipatu duzu
plantamendu zerixo bat baino, kanpainan aurreko zea bat, ez da? Kanpaina ipatu dezu ez, hauteskunde atariko zea bat mozio edo plantamendua moduan, pixka geuk ere ala ikusten dugu mozio hau ez, bixare greba feminista da, gaur plenua gaur dalako, ez gaur bezperia dalako, baina, bueno, hile honetan justo dator mozio hau euskal zaintza ereduan inguruan, eta horrean, pixkat ulertu like baitxare, kanpaina ikuspegi hortan edo grebarekin lotutako mozio bat dela, ez da esaten aladanik, baina irakurketa hori ere enleik ez da. Baina, hori alde bat elagata, hori aipatzen da, aipatzen dezu testuan, udalak konpromiso hartu Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian parte hartzeko, penadakat itun sozial berri horren inguruan ez dakaten informazioik eta igual hankia sartuko etela, igual hainizek modu zendu hauen alko leuke erantzun honen aurrian, baina dudagabe Euskadiko zainketen aldeko, Euskadiko eta Euskal Herriko zainketen aldeko itun sozial berria planteatzen bada eta alako foro bat edo mai bat edo zea bat sortzen bada dudagabe udalak hor parte hartu beharko deula eta gu horren bilare abiatuko gehazta. Zaintzan sinisten deulako geuk ere eta guretzat ere erdigunean ipini behar dan gai bat dalako. Gero aipatzen dezue, horretako ardatz estrategiko batzuk, aipatu dituzuen 8 horrek, garatzeko konpromisua hartzia udalak. Lehen esan dute moduan, argumento zenduei xak manejatu gabe, ez ditzu du udalako, esango neuke, 8 argumento hauetan adostasun osua ezpada, adostasuneko bidea erraz iruditzen zat lortu geinkela, oso modu orokorrian dozelako planteauta, eta gero ja horren detaile etorriko litzake ezta, eta hor ja geure zeltsasunak eukiko gendukez. Nik alkate moduan ikusten detena, ez hontan, gai askotan gertatzen zako hori, mozioetan ekartzen du plantamendu magnifikuak eta inokatzea bota ezin ditunak, baina udal arduratikan igual tokatzen zakunak ezatia, paratxo, hori guetzat baino geixo da. Eta iruditzen zat 8 konpromiso honek bere hortan onak diala, koordinazio soziosanitarioa areagotzea, sistema inklusiboa eta berdinzalea, komunitate indartzea, zainketen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea, zainketen elkarlaneako gobernantza, horrek dira bai ala bai lortu behar ditugun kontuak, ezta? Iruditzen zat gaixa, zaintzan gaixa, zoritxarrez esango neuke, beste estadio baten dauela eta oraindik ere udaletatik baino goro dauela, bintzat gure udaletik baino goro. Badakit udal batzuk gu baino desente aurreratuago daudela, beste lanketa batzuk enditzuelako, beste gaitxasun eta beste baliabide batzuk dituelako, baina iruditzen zat guetzat mutrikuntzako gai hau lantzeko konpromisua bai, baina hain zehatz eta hola hemen planteatzen den moduan guk ikusteu ezetz, lehen esan detena, txakulako iruditzen dalako momentua, greba feminista datorrelako hau dator, eta greba feministaik espaleo gaixare ordo, igual etorreko litzake, baina, en fin, pixkat horretzikan bere iztu nahi deu, eta bestetik, eindako plantamendua dalako oso zabaleixea akaso, eta aipatzen dalako, eta horri igual informazio gehiago botakezu eta isildun beharko nahi, edo atzen beharko dut, baina Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian inguruan udalak nik dakidala ez dugu handik informazioik jaso, edo jaso badeu, jaso dugu oso modu orokorrian, ez? Orduan, ez dut ikusten nire burua, edo udalan izenian olako honi baietz esateko moduan. Baina, bueno, hainizek igual bizar herritan nengo itxe, zertzuk esan dezuz. Inigo? Bueno, gure partetik hango baiezko emango diogu mozioari.
Ez geha sartuko testu inguru politikoan, behar bada bai mozio bai aurrekoak eduki dezake testu inguru kutsu politiko bat, bueno, elekzio eta autozela, bizar greba feminista bat dago non zaintzan gaixa oinarri handi bat den, kontuan izan da zeinen, emakumeek jasaten dutela zaintzaren pisurik nabarmenena. Gu jungo gara, mozioan jasotzen den testua eta konpromisuak. Itun sozial berria aipatu da, dudarik gabe zaintzan kontua gero eta garrantzi handiago izango du gure gizartean, gero eta urte gehiago bizi gara, gero eta jende gehiago izango gara behar horiek behar izango ditugunak, eta erabili behar izango ditugunak, ez dakigu nola, ez dakigu ze baliabideen bitartez, baina hau da bestia pentsioak bezala, hau da oinarrizko gai bat landu behar duguna, eta itun sozial berri bat, alkatek epatu du indikan, egiz esan ez dakigu, itun sozial berri horren informaziorik ez daukagu, baina bai iruditzen zaigu ezinbestekoa dela horren sorketa. Bertan agertzen dira konpromisoak izan daiteke, ongi arrazonamendu, zentzuzko arrazonamendu bat daukate guztiak, eta, bilatzen dute, oreka bat, inklusibitatean, berdintasunean, publiko eta pribatuen arteko kudeaketa, hor, ez dakit, gure reserva duki ditzakigu, ez dakit kudeaketa pribatua zaintzan, norarte iritsi aldan, behintzat, nahiko genukena behintzat, zaintza publikoa ganorazko batera aiatzea. Zaintza publikoa benetan ganorazko izatea, ez. Pribatuekin batera orekatu behar dela, ez dakigu, gure zalantza da gauzen nolako oreka mantendu daiteke, baina behintzat publiko bat eukitzea, ez. Eta, alkatek aipatu du, igual detalle, igual guretzako udal batentzako gehiago izan aldala, baina, hartzen badugu 1080ko zifra jomugatzat, gauza bere egin dezako honekin, ez, hartitzagun oinarri batzuk, eta, guazen, behintzat bideratzen. Gure eskumenen gainetik eskumenak gure baliabideen gainetik egon daitezkela gauz batzu, behar bada bai. Baina, zaila gaitezen pizkate bidea egiten, ez? Eta hau, berriro esango dut, hau testu inguru politikoatik kanpo guk jungo da mozioaren funtzera. Eta aldeko bota, boska emango du. Bai. Lehenengo kanpaina dela eta ez dela, esan gaur hemen mozio asko dakau orain ondoren euskerakoa, ez abendok 3 dalako euskaren nazioarteko eguna, orain bestia azaroko 25koa, justo ez, azaroko 25 dalako eguna, eta hau ere, bizar greba feminista bat do, zaintzaren inguruan fokalizatu da horko mezu nagusixenak, eta zaintzaren kontua pilpilean do azkeneko denpora askotan, bai batzar nagusietan eta diputazioan ere, zaintzaren eredu berri baten inguruko hausnarketan eta proiektu berri bat lantzen ari dira, ez da guk asmatu duna, kanpaina datorlako, bizik eta mai gainean dagoen gai potentienetako momentu honetan hau da. Hori izan da, zaintza ez dakit, udalaz gaindiko kontu bat, eta hundi gelditzen zakula, eta honek konpromiso askotxo izan aldiala guretzat, ez dakit. Beti eukitzen daunean, aurten ez, igual hain ize falta dalako, baina eudeletik etortzen zaku mozioak eukitzen ditugunean, bai emako martxoak 8an, euskaren nazioarteko gunean, tabar, beti pleno honetan esaten zakuna, zuen partetik esaten da, gauza ideia orokorreneko dodoz, baina gero konpromisok erartu behar ditugu, ez? Norberei dagokionak, eta bakoitzak bere, ez, udaletik, bere txikitasunekin zer egin aldeun, ez? Konpromiso batzuk hartzia. Eta hemen, martxoak 8 nahi bez, hilara luze bat hartu gendu konpromisoak, norpean buruei etxeko lanak ipintziarren. Zaintzak oso kontsutu zabala da, eta zaintzan barruan sartzen dira, ez, zaharren egoitzak, ez, nagusien egoitzak, etxez etxoko
lanak, etxian ere bai zaintza, etxian bizitzea erabakitzen duen horredanan zaintzak, pandemia gara izan, herri askotan da mutrikun ere bai, ikuspuntu komunitario batetik sortu zian zare horrek eta ere badoz, hau da, gauza asko doz, eta iruditzen zako udalak kompetentzia asko edo zer esan asko ere badakala gai honetan. Egisa da, begual, beste gai batzuk urrutitxaukoak, baina eskumen asko daka udalak zaintzan inguruan. Eta gero Inigok aipatu du beste kontu bat, azpimarratu dugu mozioan esaten dena, kolaborazio publiko-pribatua. Hori ere beti da ematen da, pribatua esaten daunean, publiko-pribatua, hemen beti gabiltzela, enpresa pribatuak, eta negozioan pegintzatzen gabiltz, eta hori sinistu arazten zaku beti, behin da berriz, pribatua, amendoz negozio bat do, esan behar du, Gipuzkoako eredua ez dela hori. Gipuzkoan asko dia ez publikoak, esango dugu nolabe, komila artean, titularidadi esan nahi dut, bestianak administrazionak eta bestianak funtzionaizoak orko langileak, eta eredu garbizena mutrikundak hau, mutrikuko ez da erresidentzia publiko bat, oain horren atzetik enpresa pribatu dago negozio bat etxen? Ez. Eta Gipuzkoako residentzia esku pribatuetan edo publikoa ez dian horietan atzetik handozenak enpresa pribatu da negozio etxen, Gipuzkoan geixenak ez. Eta dos fundazioak, Matia moduko fundazioak, beste hainbat fundazio, eta mutrikun ere, bado, komisio bat, alkatia zeu bere bertan zaudena, berriko hainbat ordezkari, herriko apaisa, eta, bado, ez? Baina pribatuak dira eta negozioa do, ez. Eta beste askotan ere ez. Eta hori aipatu dezula, esan, eta zein da Bilduren eredua, ez? Guri beti txoke frontal bat ukitzen dugu gai honetan askotan, erresidentzian gaixakin eta hori, eta zaintzan inguruan, eta azkeneko aldi, nardaldotegi ondela gutxi dintzunoan Euskadi Irratian elkarrezketa baten, eredua da Usurbileko eredua. Orain hori da Bilduntzako zaintza eta residentzian eredu ideala. Eta esan behar dugu, Usurbileko eredua dela pribatua. Da, Gipuzkoako Foru Aldundiak Matia fundazioarekin, fundazio pribatuarekin batera bultzatutako proiektu bat, berritzaile bat, proiektu piloto bat da, probaitzen dut Usurbilen gero zabaldu nahi dalako Gipuzkoako beste residentzietara, eta esan behar da baitxa ere, ez dela udalaren edo Bilduren proiektua. Da, Gipuzkoako Foru Aldundiaren Matiarekin, elkarte pribatu batekin egindako proiektu piloto da. Erabaki dutena Usurbilen jartzia proiektu pilotorio residentzia hori. Proiektu pilotu ez dela. Hori baldin bare eru da, txoke etxen deuna da, betiko aldarrikapen horrek, publiko izan behar dana publiko, eredu bezala jartzen duzun Usurbiliko kasua, ez da kasu publiko bat. Hor kontrastenak eta egon aldiala, eta beste mila kontu, baina ez datu zen gaur igual ez dian autokatzen esatia, baina, ereduen kontratikan, kontuak, igual komeni dela askotan politikatik atera, eta mai baten jarri, eta zintzotasunek danok, sistemia hobetzeko eta ekarpenak eitxia, ez? Baina, Gipuzkoako eredua saltzen danean, eredu pribatua, negozio pribatua etxen duzela, badoz batzuk, residentzia batzuk, ez? Pribatua dianak, eta batzatik enpresak esunak, baina geixen-geixengoa ez da hori Gipuzkoako eredua. Eta ematen gozen, iruditza askotan izaten da guztiz distorsionatua. Kampaina ba, redios. Otegi ere mai ontatatzia, Publiko pribatu ez nolako? Jare, guk ez, eta gurean zatoz da Gipuzkoa eta Bilduk eta ereduak eta, bai. Beste gabe, nik Bizkaiko eredua pixkate, zautzet Bilboaldekoa bintzat eta pribatua tope. Pribatua tope. Eta Bizkaiko diputazioan PNV, baina ez nahi sartuko. Besteak beste ez detelako zautzen, eta hankia sartuketelako. Hola, grosso modoko gauzakin da, zuk dudagabe informazio hobi eukikezugu baino, eta Usurbil gori lehenu erantzun izan dizute, ez da hongo kontua, eta eredu kontu hori, ez dugu ezautzen, da ezin debatea sartu. Baina, edo zinkasutan, gauza tengo du, boskatu ingo du, zenpat ingo du berriz. Bai, beraz, mozioaren aldeko boskak, mozioaren aurkako boskak. Orduan, zinegotzi, mai honetan zinegotzi egontzan kide batek esan zien bezala, bigarren bosketan biharranean, sikiera bigarren bosketan aurretik emande batetxo bat, esaten zanarek. Sikiera disimulau, ezein, venga, bigarrena eta jazta, venga. Saiatu konbentzitzen aurkarisa esaten zuan narek, ez? Horren noai, bintzat beste baten batek nahi badeu hitza hartu eta saiatu aurrekoa konbentzitzen. Baina, nik edozein kasutan, bai esangotela, piskat igual lehen esan detena,
printzipio moduko honek eta iruditzen zait oso jatorrak diala, gero honen garapenian, horren beharko genduke lana, eta Inigok esan den bezala 1080 eta zaintza, dia bi kontu, nik uste danok, maiontan gozen danok, beste gabe, lehen inarrak aipatu den, ez da, gure gurasoekin akordeuta, eta gure etxeko handrak izan dialako gaur hartien biltzela, oain etxeko izonak eta geota gixo, baina etxeko handra, hitzare euskeraz ala dakau. Horrekin pentsauta zein ez da jarriko hontan batekin, empatia punto batekin zaintzan kontuan. Eta gure arrantzaliak eta gure alargunak eta goguan hartuta etxekuetatik hasitza, ez da? Zein ez da bat, de acuerdo, jarriko 1080 hortan. Hori honek esan duena, ekilibrioak eta gauzak, eta horrek ere kontuan hartu beharko dira. Dia bi gai hor erdigunean ipinitza dakauzenak, askotan esaten dugun bezala, bakoitzak bere ikuspegi txikan, bere diferentziak eta markatuko itxu eta ipiniko itxu, baina lehenu edo behan duo, adostasunak bilatuko ditugu eta aurkituko ditugula, pentsatzen dut. Hori esan da, bigarren bozketa ingo deu, aldeko bozkak, mozioaren aldeko bozkak, eta aurkako bozkak. Beraz, zeina botorekin, alkataren kalitatezko botoarekin, ez da onartzen mozioa. Bigarren puntura sartzen bagia Euskara eta bidea. Abenduak 3, Euskararen eguna erakunde adierazpena, UEMak proposatutakoa, saioak emango dugu honen berri. Atzalde ondan hoi, esan duzun bezala, Euskara eta bidea da izenburua adierazpen honena, eta hoxe esateu. Euskalduna gara, Euskaraz gara, eta hori da gure herrien nortasunaren ezaugarri esanguratsuenetakoa. Udalerri Euskaldunak gara. Mendeetan zehar gure hizkuntza zamatu duten debeku, eraso, jasarpen eta erabakien gainetik, aurten bertan ezagutu ditugun datuek argi diote. Oraindik ere gure herritarren gehiengoa Euskalduna da. Beste inon baino sendoago dago gurean euskara, eta udalerri euskaldunak gero eta gehiago dira. Gurean ere asko aldatzen ari da errealitatea, ordea, eta egiteko konplexuak dauzkagu aurretik. Hala ere, askoren artean, urte askoan egindako lanaren usta ageriko da. Ezagutzak gora egin du, gero eta euskaldun gehiago gara, eta horrek ekarri du udalerri euskaldunen lurgunea handitzea, besteak beste. Euskararen nazioarteko eguna, urtero, zer garen gogoratzeko eguna izan ohi da. Herri honek munduari ematen dion kolorea euskara dela esateko eguna. Harrokeriari gabeko harrotasun eguna, ospakizuna. Aurten ordea lanbrotuta ditugu bazterrak. Hilabetez hilabete, ainubera kondenatu nahi izan gaituzte, behin eta berriro. Euskararen aurkako erasoek ez dute etenik izan, eta epaitegitatik heldu den oldarraldiak marra gorriak gainditu ditu. Euskararen beraren ofizialtasuna ere zalantzan jartzeraino. Euskal jendarteak eta euskal erakundeek urte askoan kontsentsu zabalarekin egindako bidea mugatu nahi izan dute. Udalerri euskaldunek bertako hizkuntza biziberritzeko eta euskara dagokion lekura itzularazteko egiten ditugun urratsak debekatu nahi dizkigute. Gazteleraren makulupean ibiltzera eta bigarren mailakoak izatera behartu nahi gaituzte. Baina euskara da gure herriko hizkuntza propioa, eta hori sustatzen jarraitzeko beharra daukagu udalerri euskaldunek. Izan ere, erakundeei eredu izatea dagokigu, herritarren eredu. Ahalegin eta konpromiso handiari esker, larrekoa nahi zuten hizkuntza noranahikoa izatea lortu du herri honek, eta ezin dugu zabaldutako bidean atzera egin. Berdatzen hasitako basoa berriro lehortzea onartu. Horregatik, udalerri euskalduna garen heinean, adierazpen honekin bi konpromiso ezagutarazi nahi ditugu. Batetik, euskararen biziberritzean eta herritarren hizkuntza eskubideen defentsan eredu eta bide urratzaile izateko konpromisoa. Eta bestetik,
euskarak ezinbestekoa duen lege babesa lortzeko lanean gainerako erakundeen eta eragileen bidelagun izateko konpromisoa. Gaur egungo atakari aurre egiteko benetako lege orubea behar baitu euskarak, erdaren erauntziari aurre egiteko egiturazko neurri sendoak behar dituen bezala. Dagokigun arduratik horiek lortzeko lanerako eta elkarlanerako ordua dugu orain erakundeok, inoiz baino gehiago. Euskararen lurgunea handitu dela esateaz gain, euskararen lurgunea sendotu ere egin dela ikus dezagun hurrengo urtean. Izan gaitezen eredu, lehenetsi etorkizuna, erakutsi eguzkia ainubean denari. Eman diezaiegun euskara eta bidea herritarrei. Eskerrik asko, saioa. Jon, de Iñigo, zoze... Ez, aurreko berde, haure ueman adostutako, alderdi guztien artean adostutako testu bada, eta gu ere ados gozela, osake aldeko botu. Eta Iñigo? Bai, gure partetik bai adostasuna, esaldi interesgarri bat iruditu zat, arrokerie gabeko arrotasun eguna, hori oso polita eta oso egokia iruditzen zaigo, arrokerie gabeko arrotasun eguna, eta beste bat, erakutsi eguzkia ainubean denari. Bai, gure partetikan, lehen dikane bai esan dugun bezala, berriro ere aldarrikatuko dut, empatia erabiltzea, euskara menderatzen ez duten gure inguruan dauden pertsonekin, empatia eta aldugun enean gauzak errastu eta lagundu eta baliabideak ipini. Bai teknologikoak, bai giza baliabideak, hau martxan jarraitzeko. Erkin jo, eskerrik asko. Nik botaziuta pasau aurretik, datu bat. Hore ez izango ez, bihotzeko aparatua ez? Zurista bat? Zauria da? Eukene... Bueno, datu bat. Aste honetan, abenduaren 16an izango da, Elena? Abenduaren 16an izango da UEMako urteko batzarra, horixon. Eta aste honetan udalbatzetatik pasatu dira proposamenak eta erabakiak hartu dugu UEMan sartzeko asamblea eskatuko zakue, sarrera onartzia berrobik, ondarribiak eta lesok eskatuko dugu abenduaren 16an UEMakide izatia. Hiru horiek sartzen dianean, UEMan izango ea 106 udalerri. Lehen aipatu danean euskararen lurgunea handitu dela esateaz gain, ez da izer, euskararen lurgunea gaur egun osatzen dugu UEMakideen, hau da, UEMakide estiazenak ere badia euskararen lurgunea, noski. Baina hor trinkotzen gehanak edo, 106 udalerri, eta 106 udalerri horietan 312.000 bizilagun bizigea. Nagusiki, herri euskaldunak diazenak. Eta Iñigo, beste gabe, zuk botatako ari bati segida, emateko empatian kontuan, esango nuke euskal komunitatea simpatikoa ez dakidan, baina empatikoa esango nuke badala. Aste honetan, urreko lagun bat dabil irakaskuntzan, eskolak ematen, eta behakin tokauzat aste honetan 3 edo 4 aldiz eizketan etxia, eta ikusten dut, zelako Elena saioa, eskuntzan ibilizatenok edo zabiztenok ezagutzen dezue mundu hori nik baino beto noski, eta badakizue zelako aleginak egiten dian etorri berri eta gizarteratzen, hau da, gure herriko kide izateko ate horredanak zabaltzen, eta horrek gure herrixetan etxen da euskaratik. Eta zabaltzen diogu gure komunitate osoaren unibertso txiki hori, ez da? Eta gaur esan dit, oso kezkauta zagoen, dakalako Senegaldik etorretxako bat, eta Bolivia, ez da ningua zan, eta horiek hartzeko eta geure ganatzeko, hau da, gure artean bat geixo izan daixen, zelako lana etxendan. Eta hori,
iruditzen zait, gure komunitateko kidiok etxen deula, ezta? Eta jende horri eskertuta on behar gala, iruditzen zait. Danon artean etxen deulako. Eta dudagabe oso importantia da guretzat, kanpotik datozkigun horreanak ere gure erkide izatia, ezta? Eta, hoxe, empatiana, nik uste ondo lantzen deun kontu badala gure herrixan. Eta garrantzitsua da, bai. Erki, adierazpenan aldeko bozkak, beraz, euskerat eta bidea, adierazpena hau batez onartuta. Gaurko saio amaitzeko erregu galdeteta pasauko ea, Jon de Inigo. Nik dakate hiru puntu nahiko dituenak tratatu. Lehenengoa, alkatek aipatu du portuan ingurukoa. Eskertu hitzoiek eta salpen horiek alkatean partetik, eskertu bideratu izana mozioa eta erantzun formal bat izatea. Pantzatzen ginen azalpenik ezala egongo, ze geldiunea gertatu zen, martxoko geldiunea gertatu zenetik, ez genekigun zein arazo tekniko zeuden obran geldi arazpenerako. Geldi arazpen hau bilakatu da kontratuaren bukaera baten, eta itxuraz, azakan arazoa zen nahiko potoloa, alkatek argitu digun bezala, ez? Guk usten dugu, hau, izan da, 20 urtetako historia luze honetan, jasan dugun beste porrot bat, eta gure ikuspuntutik hau izan da, gaizki eraturiko, gaizki kudeaturiko eta gaizki komunikaturiko plan baten inguruaren ondorioak, ez? Baina, hortan ez nahi gehi sartu nahi momentu honetan, guk argi dakagu, hau, oraindik ez dela gelditu, alkate gaina argitu digu nola noin Eusko Jaurlaritza, hausnarketa berri bat egin nahi duen, hau ez da geldituko, segurazki beste esleipen bat etorriko dena, eta ez dakigu zen nolako norabideak hartuko duen plonak edo proiektu honek. Guk nahiko genuke azpimarratu bi hausnarketa nagusi, ez? Gure partetikan argitu guk ez degula amore emango, orain arte, azken 20 urtetan egin dugun bezalaze. Gure energia eta baliabide guztiekin egungo proiektu honi aurre egiten jarraituko diogula. Uste dugu 2000an aurkeztu zen proiektua, eta 2023an eten berri daukagun proiektua, lehen zentzugabea izan bazen, oin bidegabikeri bat izaten jarraitzen duela, eta bidean gure herriaren ondaren zati bat utzi duela, hori batetikan. Eta bestetikan, aspalditikan egin dugun aldarrikapena. Dei bat, oain kontuan eukitza, alkateak azaldu du, nolan berrikusten dauden, korronteak eta abar, eta pizkat begirada berri bat eman behar zaion guzti honi, gure deia zein izango da, aprobetxa dezagun, oin dakagula, ematen du, euki behar dugula horri txuri bat, plan bereziaren inguruan, aprobetxa dezagun ganorazko zerbait egiteko. Dagoena kontutan izan da, ia zer egiteko kapaz gehan. Guk aldarrikatu dugu dikia beretok izan reforzatu eta indartzea nahikoa dela. Ointxe da momentua, danok indarreak batzia eta guzti hori lortzea. Beste bidea ematen du askoz ere diru asko, zeugei aipatu duzu, obra kontemplatuta, hasieratik kontemplatuta zeuden obrak askoz ere diru gehiago suposatzen zuten, 5 milioi euro baino gehiago, beraz, guazen hankak lurrean ipintzea, kontziente izan gaitezen gure herria nolako herria daukagun eta zer nahi dugun. Eta pentsa dezagun. Etorkizune begira, zentzuz, eta ia gai gehan zerbait, amankomunezko zerbait, ganorazko lortzen. Hori izan lehenengo puntua, portuan ingurukoa. Beste puntua zen,
landaketen inguruko diru laguntzen inguruan. Ontxe, argitaratu berri diazla, ez di argitaratu, plazaratu. Argitaratu boletinean gudakigula ez di argitaratu. Guk, enteratu gara, orain dela gutxi, horri diru laguntzenen berri, gure taldea bentsat, nik dakidala bentsat ez gaituzte konsultatu diru laguntza honen inguruan, eta gu jabetzen gara, udalean dauden bestinterrekin, ikusmera behar bada ez dugula konpartitzen, baina bai eskertuko genuke abisauta egotika. Abisauta egotika gutxienez, naiz eta gauzak konpartitu ez, behintzat komunikazioa hori egonen behar dela uste dugu, hori batetik. Gero, diru laguntza honen puntura pasatuaz, ikusten dugu diala, pasaden apirilean onartu zian nahiko antzerakoak, baina bai igarri dugu aldaketatxo batzuk daukala. Nagusiki, aldaketa horien artean, jungo nahi oinarrira, ez? Oinarrira. Mintzat, onuradunak edo zein diru laguntzak barkatu Joseba. Da gai bat ez dana batzordetan onartu, ez da tratatu eta guretzako ezinbestekoa da. Galdetu iten da, ez baloratu. Erregu galderak, erregu. Ni nago, galdetu berrezu, ez da gau informazioa dago, hori da erregu galdera, ez balorazioa. Bueno, ikusi dugun. Araudiak direna esateizu, Inigo, besteik ez. Eskarrik asko. Erregu galderak dia gaia planteatzeko hurrengo baten lanketa jarraitzeko, ezta? Diot, erregu galderak diala gaiak eta planteatzeko modu bat, planteatu, zuzendu, idazkaria, gaiak planteatzeko edo esateko gai hau ez dago landuta eta lanketan jartzeko. Debate bat sortzen badezu, izango litzake, eta esaten dezuzenakekin, erantzuna bihar deu, horredanak. Hau da, plenoko punto bat gehixu izango litzake. Alabalitz, ez dakitxala... Baina dagoen komisioa ez du tratatu, orain arte, eta diru laguntzak, orduan, nomaiten esan beharko dugu, ez? Barkatu azkenian nik ez da ditza aurre kontutan noa behire doten gehan, zer entzutzen deun. Aurre kontutan garro ipinizian bi partida atego ziala, bat 20.000 eurokoa da beste 20.000 eurokoa, bat lehengu 20.000 eurokoak esango zian 2022 urteko landaketa eta mantenu lanai bideratuta, eta bigarren 20.000 eurokoa esango zan 2023 urtean endako mantenu lanak eta landaketai. Orduan, hau garapen batzordian izketan enda, hau aurre kontutan esplikatu da, orduan, esatia ez dala tratatu, hori da, gizurra. Eta hole esatet. Gizurra. Porque aurre kontuak ere zoekon hartu zue. Eta ondo ipinitxa. Martxoan, egon zan diru laguntza batzuk, onartu izian, boletinen agertu zian, gure iritzia hemen ginuen, hoien inguruan, eta oin berriz etorri dira beste batzuk. Gauza berdinak, base berdinak. Ez dakagu eskubidere jagitzeko, berriz atere behar ditugu, hone dia basiak. Basiak zer dia? Basia berdina dia, Inigo. Ez dia berdina. Bueno, aldaketa bat badakate. Berdina dia. Aldaketa bat badakate. Bueno, gauza bat, bakar... Bai, mutrikoko arauak beteko dituztela. Esplizitatu egiten da, lehen esplizitatu... Gure ikusmuntuetikan ezian esplizitatu behar, baina esplizitatu egin geha. Pauso bat. Bale, gauza bat. Ez den nahi liskar baten sartzea gai honen inguruan, guretzako ezinbestekoa da, bakarrik gauz bat aipatuko dut. Eta honekin itxengo dut. Espezie autoktonoen inguruan, EH Bilduko legebiltzarkide batek onartu berri dauka azaroako 23an, azaroako 17an, eskari propio bat Eusko Jaurlaritzari itxaspinua autoktonoa ez izendatzeko. Eta espezie inbaditzaileak zerrendatzeko. Hori nahiko genuke
Mutriko udala kontuan izatea, diru laguntza horiek, hau erregu bat da. Joseba, erregu bat da. Mutriko diru laguntza horiek kudeatzeko orduan. Autoktonoan badakigu debate bat forualdun diputazioak eta Eusko Jaurlaritzak diputazioak dakate zerrenda bat non, hau, espezie hau. Zergatik aipatzen dut espezie hau, ze espezie hau modan dago, landaketaren inguruan. Eta jende asko dagoan itxaspinu honen atzetikan. Horregaitzik da, ez da kasualitatez ekarri dudana. Bale, orduan, gure eskaria da kontuan izatea eta prekauziozko jarrera bat hartzea udal bezala. Prekauzio, espezien baditzaileak edo autoktonoak diren espeziak izendatzeko eskumena Eusko Jaurlaritzarena da, ez diputazioarena. Ez diputazioarena. Bale, orduan, guk hainbat idatzi sartu diogu Eusko Jaurlaritzako ondare zerbitzuari ez digute erantzun. Da utxune bat, eta azken, hain zuzen ere, zuen legebiltzarkideak hori ebatzen du, hortan heltzen da. Utxune hortan heltzen da, esateko be. Arte ezagun espezie hau baditzai bezala, ez autoktono bezala, eta behingoz atea dezagun espezien baditzaileen zerrenda. Bueno, hau da gure erregoa, itxingo eta gai honekin. Bale? Bueno, eta barkatu, azkenengo, bale, erantzun. Ez, inigo, azkenian, ekarpen bezala, urrengo garapen batzordian tratatuko duten hau, bai, azkenian, momentuan gudakaun referentzia bezala, gaur egunean izendatutako horre dia, zuaitza dia, bat autotuna zentzu dozen, inbaditzailea zentzu dozen, eta kritexo horren arabera eman gaur diru laguntzak inigo. Bai, bale. Hirugarren, bale. Honekin lotuta inigo, nik ez den nahi, esan dezu zen da nahi, pixkat iruditzen zat, azken nian bihurtzen nahi gea plenoko punto, eta geixo izango litzake, Josebak idazkarixak esan duen moduan, erregu galderetan planteatu gaixa, jasotzen da, erantzun azkarrekua baldin bada, erantzuna ematen da, baina debatia iruditzen zat dala plenoko puntuetan ematekua, ez erregu galderetan. Baina, edozein kasutan, aiatuta puntu honta, esangoet, letukoet, hausnarketatxo bat idatzi noana, lehengunean, jaso noalako WhatsAppetikan mezu bat, etzatena bate gustatu, eta berotasunean idatzi, eta lasegi hau. Luzio da, baina hola amaitzen duan. Jarrera itxiak alde guztietan adostasuna lortzetik urrun utziko gintuzketela eta jarrera itxiek alderri guztien adostasuna lortzetik urrun utziko gintuztela eta udalaren ustez espezien katalogoa egin beharko genuke biodibertsitatearentzat kaltegarriak ez diren espeziez osatua. Bertako espezie hostozabalak izan, bertako espezie hostozabalak izan edo bertakoak izan gabe gure inguruari kalterik eragin gabe bertako lurrera egokitu litezken espeziak barne hartuta. Jakina, katalogo hori etxeko behar dugu alde guztien ekarpenak. Konpromisua adostasun eta iatzeko. Bakoitza gehatzen bada bere muturrian atoma prosako. Ez dugu sekula konsegitzuko erdibideko adostasunik. Eta guk erdibide bateko adostasuna nahi dugu. Jungea erakundieta bakarrik utze gaituzte. Jungea eragilieta bakarrik, edo erdi bakarrik, ez dut esango bakarrik. Erdi bakarrik utzi gaituzue. Eta maitzet, azken finean, arrazoi ekologikoak, arrazoi soziokulturalak eta arrazoi ekonomikoak ipini nahi ditugu gaiari ahalik eta erantzun orekatuena eman ahal izateko. Nun oinarrituta, gure guztetan, ez. Agenda lokal 21, aspaldiko kontua da. Oain, agenda lokal 20-30. Horredi apiskat etxen duguna jasangarritxasunan bila dikoazenak. Eta jasangarritxasunan bila jute hortan, beti aipatu izan dira hiru polo horiek, bat alderdi soziala, bi alderdi ekonomikoa, eta hiru ingurugiroaren alderdi xe, eta hiru polo horrek. Zuei entzundakoa da, eta askotan hala izango da, estetukatuko, hiru polo horien trakzioetan ingurugiroa beti galtzailea atatzen dela. Bueno, guazen hori zuzentzea, guazen
polo hori erdigunea ekartzea, baina jakin daigun jasangarritxasuna dauela 3 poluen erdigunean. Oreka perfektua erdigunean dago. Oreka perfektua ez da zuria, ez da beltza, da grisa. Grisetan bakigu gris asko dauela, ez da. Gure sentimendua hori da. Eta diru laguntza honen, zuek aurreka agertzen zaten diru laguntza honen plantamenduan, zuen arrazoiakin ez da esaten gratuitamente, aurka edo, begi honez ikusten ez dezuena, gure ustez, hor bilatzen dugu, isadan aletu dut, bilatzen dugu, bi gauza batez ere, bat, bertako zuaitzak landatzia, hori primatzen dugu, hori saritzen dugu, aldi berian saiatu nahi dugu, eta zuek hori ere beste modu bat ikuste zuen, baina deforestazioan aurrian, guetzat, arbola bat landatuta egotia, landatu gabe egotia baino hobio da. Gero beste kontu bada, ze arbola klase izan beharran hori. Eukalitua, nik uste hor, adostasuna dakaula danon artean, eukalitua ez tala ona. Eta erakundiak ere nik uste haidiala neurrisak hartzen hori ebitatzeko, ez da? Eta eukalitua bezala beste batzuk ere ongo jatxarra diazenak. Guk ez dugu esaten dana libre, bestak beste ezin dugu esan, ez dakigulako. Dakixan baten batek esan beharko dugu guri zer dan posible dana eta zer ez dan posible. Baina lehen esan deten moduan, soluzioa ikusten dugu dauela erdigune baten. Eta erdigune hori muturretatik aparte. Egongo dela badakigu. Mutur guztietatik aparte. Eta muturretan gauden bitxartian, orokorrian, ez dugu adostasunik lortuko. Hoi nahi noan esan, luzatuta. Eta idatzi hau partekatuko izut, pixkate nire sentimendua edo nire ikuspegi xabentzat jasotzeko. Debatein ez nahi sartuko, bakarrik esan nahi dut katalogoa aipatu duzu, bakarrik gogoratu erreferentziak nondikan etor behar dian. Azkenean, zeinek esaten doan, zeinek zer esaten doan. Debatean sartu gabe. Bai, gure bakarrik gauza bat, guk ez goz diru laguntza honen aurka. Mesedez, hori ez esan. Ez goz diru laguntza, ez da hori. Ez da hori. Gu nahi dugu diru laguntza giziarten onura garriak izatea eta modu eraginkor baten lan egitea. Ez nahi, bueno, bale. Hirugarren puntua zen bakarrik, Azkiaga eremuan inguruan alegazio batzuk ipinizia zen, pasaden ekainean, erantzunik gudakigula ez zaigu iritsi, eta guretzako ez da kapritxua eremu hau, ikusten dugu oinarrizkoa eremu bat dela, eta eskertuko nuke alegazioen erantzun bat jasotzea, bereziki lanketa bat egiteko gaion, guretzako oso puntu mutrikuko berdegunere garrantzitsuenetarikoa da, eta arreta behar du, arreta eta esfortzu behar du. Azkenean da lehentasun kontua, eta horregatik. Oso ondo, honen bestez, bukatutzat emango dugu udalbatza, eta aurki jasoko dugu beste udalbatza baten berri, ordenantza fiskalak dakizuenez urtia amaitxu aurretikan onartuta onbiaia, eta alegazioaren bat tarteko, ogasun batzordia eta udalbatza deitu beharko dugu, alegazioei erantzuna eman, eta hartu beharreko akordioa hartzeko, geho publikatzea bixaltzeko. Horren hori, komentatuko dugu, baina burki izangoa. Igual datorren astean, astelenean inkluso, itzengo dugu. Erki, eskerrik asko eta hurrengo arte.